A ber, Joseba, zemat aukera zeskat, asmatzeko. Utziko diru. Hiru? A ber, azertzen duken. A ber, behi arraza zein nolakoa dazkan. A ber, blondak? Ez? Katxiz lamar, naparra izan dahi, pirinaikak igual. Bizak, han batzuk haunitz baina ez da. Ez dare? Ez dare. Katxiz lamar, gaur egun modan daun igual angusa hola. Ez dare? Ez da. Ez ditzan du tentaziorik horretarako. Hiru, emaiak beste aukera enbat, katxiz lamar. A ber, azkenekoa. Azkenengoa. A ver, blonda esan dit, pirinaika esan dit, etzekia, suizuak hola, o... Frisonak? Ez da. Bi eutzitar ez ditaz matu? Ez, limusinak dineriak. Limusinak, katxi lamar. Gaina gaur egun hain faman dauden limusinak, ez da? Bai. Ari du gerota indarra gehi hartzen. Bueno, hemen Euskal Herrin bailan baditek aspaldi indarra, baina Nafarron, gure zonaldin gerota gehiago. Egia zan behi harrak, ipurde harrakin, da tamaino harrakin, da haragi oso honakin gaina, ez da? Hori. Bueno, azte tasmatu, baina lagundu dit, Joseba eta Joseba, laguntzeko gaude. Eta elkarrekin ingo deuna da, haragia, ikusi zuen, bete eta, reboxauta, saltsa eta patatakin lagungarri. Eharra ingo dugu hau. Bueno, launak, hemen gaude, Joseba eta Joseba, sukaldatzeko prest etorreko izan, ez da? Bueno, intentzio horrekin. Bueno, haragitako behiak dazka, iteitu zorruak etxez-etxe eramateko, ez da? Oiduk. Eta, baseki ede bai, eundoko zezena dakakela, ez da? Oiduk. Gaina bezala, tipin, no? Izen hori dik, tipin jorri zeteken bere garaien eta, bai. Ze, 1000 kilo omen dazkaia, ez da? Bai, ez dituan unotan pisatu, baina, bai, ja, aliatuko duk. Uare limusine izango, ez da? Exacto. Ona. Lau materia erosinioken, txekor gazte bat, asiarreri, oi hartzungoa, lete. Vale. Eta urte terdikin nola etorri joan, eta guain egintik, 3 urte egintik uztailak 14. Así que, urte terdikin torri eta geroztik hortzeko. Bueno, hemen usain baserritik etorri da, arantzan daude, eta gaur elkarrekin, esan duen bezala, haragia prestatuko dugu, beteta, eta aldi berian, nondik noa ibiltzen dian ikasi. Bueno, lagunak eta Joseba garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gehan errezetako egiteko garaian. Esan duen bezala ingo deuna da haragia, bete eta katxepo bat izango balitz bezala, baina gure Idia Zabalgaztakin barruan, Barrengorrekin barruan, ingo deuna da Barrengorrik lehendabizi bai sukaldatuko ditugu, eta gero pasako dugu Irinetik, Arrautzetik, eta kurruskari bezala hogila berren, hemen konflex batzu dazka hau, txikituko ditugu hola, aldeun gehiena, baina guzti txikitu gabe, eta hola pregitzeakoan geho oso kurruskari gelditzen den. Eta ingo jaunaek eundoko bokaua. Eta lagungarri, esan duen bezala, bi gauza ingo ditugu. Bat, ingo deu saltsa bat, piper gorriana, pikiluana, ingo deuna tipurina goxatu, pipermin batekin, ben goxatuta daunian, bertara botako ditugu piperrak, tomate murriztua, pixka goxatu, salda, eta gero birrindu iragatzi, eta salda hori lagungarri jarriko jau plateran. Eta baita ere ingo dugu, hor patata badakau, zurituko dugu, txip batzuk moztuko ditugu, patata fin batzuk, ondo pregitu, piperra utza gainetik handagatza, eta plateran ibai lagungarri jarriko jau. Ados? Bueno, hau esan da, lanian jarri bihar geha. Beitu, nik adibidez Barrengorri hauek hemen martxan jarriko ditu lapikuan, eta beste alde saltxare bai prestatzen jun behar geha. Orduan hemen tipulina honei, inbertzaioena da, txustarra eta zutoinak endu, eta txiki-txikin, eta goxatzen jarriko dugu lapikuan, bale? Zukalden zemuz modatzea, asko biltzalaiz, gutxi? Gutxi. Deus ez errateko, gutxi. Arrauta pregituak eta tortillak eta errakin goitu. Bai, basikoa. Bizitzeko aina. Vale, bueno, horrei heldu, eta hau zein kezka balin baka, nahi galdetu, eta bilon hartin ingo jo bestela. Vale? Bueno, hau hemen, esan duen bezala, eta beste alde batetikan, hemen Barrengorrintzako. Eta aldi berian mingaina eman berdio, vale? Esan duzun bezala, limusina arrasako behiak dazkazu, ezta? Bai. Zer dakae limusina arrasak, ze karakteristika dazka, o zertan desberdintzea beste behi osesenetatikan?
Ez zakit, hola desberdindu, nik zakit, ze bilatzen dugun eta ze nahi dugun, ez? Eta guk, hoxen, lehen erran duguna saltzen diuk aragia, baina gu enfokatu gabezik gehiago bizitarako. Osa, ez aragia produzitzeko, hor batzuk bi mota, ez? Erraten dena bat bizitarako eta bertzia aragia iteko. Eta kuriosua du, bino, nahiz aragia saltzen duen, gehiago behitzen ziuk bizitarako diren animalioik. Zuek gehiago dedikatzezete, behioiei, pitxin horrekin, semental horrekin gurutzatu, eta... Bai, aparte gero ibiltzen diuk inseminazioa. Bale. Osa, inseminazioa guk adibidez, negun tokatzen diren behiak, egiten diuk denak inseminatu. Zergatikan hori? Zergatikan, pues, bi gauzen gatik. Bat, dena mejoratzen joateko, azkenin inseminatzen juk, supuestamente, da bezin zezeniko benakin edo benetakukin, eta hola egiten duk, duken genetika hori hobetu, eta aldi berin, tipineri, luzatzen ziot, gure baserrin... Bestela bi urte gomerdik eta kendu inbiarrak. Exacto, bertzela alietzen zizko bere humik, eta aldatu barduk, eta hori. Eta erosten badu zezen bat ona, tipin den bazala, erosten du kapritxura eta zezen bat ona, igual, hainen hau aldatzea, ez dik konpensatzen, ez? Eta egiten juk inseminaziokin bi gauzorik. Bat, mejotu, eta aldi berin tipineri... Tipinen bizitza zuen etxian, ez da? Eta zer duten hori, gu bilatzen diuk izan daizila, tamaino importante bateko behiak, oza, desarrollo eskeletiko batekin, eta gero aldi berin, volumenakin, ez? Volumena erran nahi dit, aldi berin izan zela aragia. Kiluak, ez da? Hori, aragia izan zela. Ez, hola, behi txikila eta aragia. Betixu batean guria dek, baina azkenian ezurra eta zala, ez da? Bilatzen duk hori. Gero tokatzen altzik, do atetzen zikela ona, edo atetzen zikela ezain ona. Eta orduan zeiten diu, ona ezten hori, egiten duk izentzen duk, eta saltzen diuk aragitan saltzen diuk. Eta ona dekena, ama bezala usten dezu etxean. Hori duk. Eta gero tokatzen duk baitere, igual batzuk soberan, eta soberan txuken horik egiten txuk saltzen txuk biziterako, eta listo. Eta zenbat behi dazkazu, zenbat ama esango genuke? Ez guk gutxiuk momentu enten amar, eta gero bigagaztik izanen txuk 4-5 bat, depende, batzuten igual 6, baina bueno, eta gero txekorrak eken humik, erran ditena, batzuk gelditzuko txuk amatako, bertzik ez dutena balio gizenduta hori, Eta orduan, bizitzako ere bai esan dezu saltzen dituzuela, bai, askorik anez, bino tarteka badut jendia eskatzen. Danak loditzeko lekuik ez bakazu, horiek ez dut dituzu. A ber, bizitarako saltzen duk pena merezi duna. Ikusten baduk, ez dula pena merezi ura direktamente gizentzen duk, eliminatzen duk, eta... Eta adibidez, ignola dakik, o nola aukeratzen dek, zein bizitako utzi, eta zein izateko hau balekuak hemen utziko jo, o zein loitzea sartu? Pues, lehen erranditen, ez kusten txuk ja ze formatxun, aber eginen den, gero aber ze volumena dun, eta gero karakterrare bai. Tokatzen alduk bat polita dela bino karakterrez du launa txarra duna, eta uraia ez dik pena merezi. Ez dik pena merezi, etxian utzi, ikuluan, bestekin golpeka, bestekin histori, eta arriskua euren zakore bai, gu gainera saiatzen gaituk denak, urruxa dena behintzat, eta utzi behar duguna, dena sokatikan jartzen. Eta horrekin azkenin manejuare duk edozin gauza. O bai inseminatu behar dukelik, edo... Desparasitatu, hanka moldatu, edo denetako du kriston bentaja. Urritxa esate unian da, emia gelditzen, ez da? Emia luzeako. Eta en cambio, zezenkua baldimaduk bat bizitako saldu nahi dukena, pues arekin ere igual saiatzen ez, goxatu, soka jarri, eta... Belarritako jartzen aldiozu ez urrian, zezenai. Bai, gurik tipinek, bai. Tipinek, bai. Hori duk azkenin, hortikan hartzen baldimaduk, ja agintzen duk ik. En cambio, belarritakorik espaldimaduk eta ura sokatikan hartu, aginduko dik berak. Baina, sudurretikan hori ditek punto sensible bat, pues hortikan hartzen duk eta, bai, guk izan dut jukenak denak. Hori ezautu nien, bai, zezen bat galanta, elorrizion Bizkaian, eta areke belarritako kinatea zilan. Eta zentxan, lasai heldu jo, lasai zeuru, bai, belarritatik eramate maio, lasai emango jo. Eta, baina gu, are bain, txaroles hauen mikasizla, marroe, 1000 kilotik gorako izango ban. Txarolesak undiuk. Zabala, ze txatu hola, Ristan bitxua, bai. Bai, alaek. Bueno, ni solasarina, baina hau, hemen segitzen dik, a ver. Nola nahi duke itia. Bai, baitu, nik gentzezio eta ikuste aldek hemen sustarra egotek, eta hor, sustarra kendu arte. Bai, guan ja
arbilla, da Vale. samurra. Vale. Guain, erditik anite ziou, Vale. vale? Vale. Eta lendabiziko geruzak enduite ziou. Vale. Vale? Vale. Beste aie berdinen jok. Vale. Eta gero, ja hori, laukitxotan. Vale. Nola kudeatu berdeko laukitxotan? Beitu, lendabizite ziotenan nik dek, bukaeraino iritsi gabe, Bai. bueno, horri iritsi nago, baina marka batzuk itizkiok horrela, Bai. eta guain ja, hola Vale. segatenian, ja teki Vale, ematen vale, vale? Ez que ni solasin egin eta atzen doziaken Asa, hemen sola zeatorria izta. Vale, laban amoitzea ere bai, baina garantzitsunan mingaina amoitzea, Horretan ez dit problema. Ez da karazoikan. Bueno, eta tipinek badazka... Hola, txapelketan bat irabazita eta hola, Bai, 2022koa duk. 2022koa, guain esan lezu irurte dazkala. Baina inintik ustailak 14 irurte. Noiz azteko hori erabiltzen? Noiz izatek ja zezena dala eta balekua ja... Pues depende, behin urte bat pasatuta, Bai. nik guain itxintzaukit urte bat inbarduna, Eta guai saltak abiltzek. Eta ziok, behiak susara sumatzen jikondun, eta ziok, bueno. Bero. Eta ura seguro nauk, behiari bota, eta hasiko litzakela lanin. Behin urtia pasatu eta hau do. Bai, eta Bikain. tipin hola, pues... Eta ze irabazi zilan, Euskal Herzen? Bai, tipin lehen erranditena, Asierreri erosineken, Asier leteri, lagun hon bat, oi hartzungoa, eta nik hartu aurretikan, berak zin, Jun Euskadiko txapelketa urte hartan Zamudion, eta eraman zin, bere bertze zezen handiakin batin, eta bertze behiakin eta hori, eta ateratzen jun, 15 hilabetetikan, 24 hilabete arteko sekzionin, ez? Eta oainik etzikin 16 hilabete eta irabazi nintzen bere sekzio, bai? Ona. Bai, Ze bai, berdik irabazteko zezen batekor? Bai, pues lehen erranduguna, ez? Dena, formak eta... Formak ipurdik aldek, ez da, bizkarra Bai, gero lehen zuzenako, eta errandu- bustana, hor pirena ikabazekin bustana gore auki berdula, Pues, agarrake bai. Pues guk behitzen ziuk buztana alras erraten dena. Vale. Ez da dila deusera atera. Eta pues formak erranditena, ez? Eta zabalerak, eta txapelketatan gero behitzen ziotek nola ibiltzen den, a ber, pausu... modelo pixkatik. Ez, hankatikan sobre todo. A ber, hankak vale. ongi botatzen jun, edo batzuk igual, nahiz ta hundiak izan igual hankak espatxiztek ongi botatzen, edo lo que sea. Bai, zenean nui geneteka hori gero be zeme guztita pasako eta komenia genetika hobetzen jutia. Gero importantia dena duk, ez urdura fineko ezatia. Vale. Gero Kolor... kolor... nola kalkulatzen dek bizik andonian. Hoi hiltegia gun arte ez Bistara bera baldima Vale, da fina, vale. zebazkenin hori bilatzen ditek, ez? Limusinatan bilatzen ditek gaunitz ez urdura fina zaila. Limusinak eta bertzerrazak ere pentsatzen di baiet. Zebazkenin, gero umatzekotare horrek badik kriston zeraz. Ja, ez urra ondiok, umatzeko saio, eta triskantzak etortzitu. Limusinak duen bertze punto fuertea duk, direla umatzeko agitz honak. Bai, Agitz honak, bai. Osea, gutxitan gelditzeituk eta oizteko lagundu bihar, ozesareak eta holako ikestik egoten. Guk izan entziuk 15 bat urteari garela, limusinakin, eta 2 parto bakarrik lagundu txiuk. Eta bioiek ere aurreatea idea. Bai, eta horik izan dutuken, eldu jukelko zaretzia atzeka, gibelka. Ja, Eta gaizki zeolako tripan. buelta mana zaholgoz. Eta lagundu genioken, eta normal, ez? Bino, nik zakitela, 2010-tik hariko bat juku, eta 2 parto bakarrik. Eta ni pentsatzeiat, 10 behi balin bazkazue, urtero 10 txala eukitzitu zuela, ez da? Deskantxo ikan emate jozue horrei, edo nola... Ez, gure filosofia dozera du, batzuk igual behitzen ziotek, noiz nahi duten jaiotzea, ez? Batzuk nahi goizaiten ditek udaberrin, bertzik udan eta bertzik udazkinin, ez? Guk etziu behitzen. Guk behia umatu eta normalin ibiltzen txuk 2 bat hilabetetara hola susaltzen txuk. Eta hor du ja martxan jarri. Bai, uda baldima da tipin, zezena, eta negua baldima da inseminatu. Segun ze karakteristika jun behi horrek, pues arentzako ongi heldu den zezen bat, edo bertze, edo... Ondo. Bai. Bueno. Azia izaten diuk itxingi honek, eta... Eta zuek horri soztuta aukitzen dezue, eta euk sartzen dio gori, o nola egiten dio gori? Eginin kursilua, bino, zaila duk, horretako ari behar duk egunero, eta ez. Nio, aziak egon, itxin badit marmita, eta horri izan entzuk etzakit, bino, 8 bat zezen difente, ezaguarri ezberdinakin, eta segun zer hori, ze bilatzen duken. Bat sartu, o bestia sartu, ez da? Bai. Ondo. Bueno, launak, hemen txe, aigea izketan, parretxikuk martxan jarritugu, tilpulinare bai goxatzen jarriko deu, vale?
Bueno, eta hor nola gero birrindu inbiar dion, berde hau dana barroa botako zio. Bai, hola, moztuko jo. Eta bitarten jungo dituk erreportai bat ikustea, bale? Antzonea gaztak ikustea jungo gea, eta ikusiko zue, guantxe hemen behiakin gaude, arditagoaz. Guantxe gaude bueltan. Kaixo, iepa, hemen gaude Lorea, Peio, Jon, Dani, Maider, Uzteiko herrian, Maioen azpian, Araizko baiaran. Eta gaurkoan, Antxonea baserrian, ardia eta gaztan ingurun itzengo deu, eta espero gustoko izango zuela. Hasi ginela gu 15 urte dela, hasi ginela hontan, nere sanarrak hasieratik izan zuen argi nahi zuela gelitu baserrian, eta bera Uztegikoa izanik, etxean bazituen behi aragitako behiak, eta osabak zituen 6 behi edo, eta bera jarri zituen, hasieran 20 bat edo horrelako. Eta lehenengo ikuilua hortarako zen, behietako, aragitako behiak. Eta ni orduan gelitu nintzen nire lehenengo semeaz, eta maitemendu nintzen paisaiaz eta beraetaz, noski. Eta orduan, bertan bizitzeko aukeretako bat zen ardiak egitea, zonalde hau proposagoa da ardientzako. Orduan ardiak jartzea eta gazta egiten, errezago bizitzeko. Eta gero, gure Peiona naia, jo, kamionak iribiltzen zen Bartzelonara junda etorri bueltaka, erabaki zuen gurekin sartzea. Orduan gaude, 3ak, untan. Ardiak dira ardilatxak, hemengo arraza. Ardia bek egiten duten lana izugarria da, zeren gure barrutia, gure Euskal Herria oso berde oso politia, da ardiak daudelako. Eta gero ardiak, ardilatxak daukatena esnea, ematen du propietate on askoak. Eta Idiazabal denominazioak indako lanakin eta hola, badaukagu produktu bat, gazta bat, oso sona, mundialki ezagutzen dena, ez? Ardiak etziteu, barrutita ateraiteu, eta bain ja gazta egitea jungo gea. Guk hemen hasi gara goizeko 9 edo esneak ekarri ditugu ona, 2 egunetako esneekin egiten deu, eta gatzaria bota, gatzari naturala erabiltzen deu, horrek ere bere indarra ematen diolako gaztai. Hemen egon da ja 1000 ordu betez, eta ja da ordua lirarekin moztutzen hasteko, eta hori berberoketan hasteko. Tragan hori izan behar du, arroz, garbantzun tamaino batekoa, eta irauten du 50 minutu, ordu bete, horren arabera izaten da. Mamiaren arabera, ez? Kolorea junbar da ikusten. Eta paretetan gelditzen den hau lagundu pixka bat. Behar dugu itxoen 5 minutuz, sueroa ondo separatzeko, eta gero berriro emango diogu, eta gu nahi dugun tamaino arte, eta gu nahi dugun kolorea lortu arte, haituko dira hemen mozten, ez? Eta maila ateako dugu, eta ja mailean preprensatu bat egiten da, zumbitzeta sartu eta zumbitzetatik prensara. Eta 6 plaka jartzen zaio jaketeko ze esnearekin eginda da, eta trazabilidadeantzako, eta gero arratsaldean gatzuretan sartzen da. Eta gero kamaratako lana dago, ez? Madurazioaren lana. Bueno, hemen daukagu masa lanean, eta 40 minutu ditugu ez edo, jungo gera gazta probatzea. Aupa, Maider, mila esker, eta hurrengo erreportaian ebai zure ganagoaz, ikustea gaztak nola ititu zuen, eta guen mentxe jarraituko dugu, kosinatzen. Guantxegea berrize. Bueno, gurian jarraitzeko, hemen, tipulina goxatzen dakau, barrengorrik ebetu nola murriztu dian eta jarraituko dugu hemen pixka gehiago egiten, eta egin behar diona da, behitu, patatak prepatuko behar ditugu. Patatak chips prepatuko dituzuzu, bala izuzean chips. Poltzako patatak bezala, fin-finak eta kurruskariak galitzen diana, holakoak. Eta ingo deuna da, zurigailuakin. Orduan, zurigailua, erabili alde sekula instrumento. Ni normalin nabala, horrekin ez dit, nabalakin itintzit, bai. Gana labanakin, Bai. Bueno, nahi alde labanakin zuritu. Pues igual. Inberdekenek zuritu. Ta zurituta geho, honekin, txip, dana, atea patata mordoa. Hola, tira finak. Bai, tira finak, balde batetik bestea moitzen, eta tira finak oneako dituk, azalak onea bota eta organikoan utzi, bale? Bale. Venga, hoi irelana, eta nik inbiarretena da, aragila pixa zanpatu eta pixkatola gogorpuntxoak enduko zizkiot, eta jarraituko jau martxan. Bueno, honi energia pixa gehiago eman bertziot, piper hauek bertara botatzeko, bueno, lehen da bizi piper mina botako zio, ja goxatzen juteko, eta zeituan botako jau bestia. Aragila garbitzen jarriko naiz.
Bueno, kontatu, zer berezitasun daka limusin arrasako aragiak? Ze berezitasun? Pues bueno, berezitasuna etzakit zer, bino xamurra eta goxua eta hori dela, hori ez ditu danpatzen, ez? Pentsatzen dut bertzik gala izan entzu, bueno, gu nola bertzerik ez dugun izan eta hori erranenikek. Xamurra eta, bai. Zue zer dituzue gehiago, txalak o behi zarrake baien lotetan dituzue edo? Ez, egin izan du dit, behi egin izan du dit, bino normalin txala. Normalin txala eta gainera ibiltzen gaituk urtia gabe. Urtia iritsi gabe, Bai, urtia iritsi gabe, normalin. Zebalen erranduguna ez, bizi, linea bida ibiltzen diuk eta horik azkenin, pues, animali tamaino importante gutuk, ez? Eta volumena izaten ditek, eta letzen juk ja urte batekin, batere baldimadu formarikan, 200 kilotara letzen jaizkan alin. Eta orduan, pues, ez du kontu bar 13 hilabete zura. Azkenin, bazilek pisun izugarri goti, eta... Ba, askotan geotak gehiago itxagatik, eta gehiago itxagatik, ez tek... Keba. Ez dik merezin pena igual. Segun nolakoa den bitxua, itxin baskulari izaten diuk, bauie pisatzen, bakik hartzen juk referentzik, eta ameka hilabete terdi, nekez ailetzen gaituk urte betera. Hori adibidez, udan jaiotzen dianak, o neguan jaiotzen dianak, edo batzuk errexago hasten dia? Bizak, guk etziu behitzen, ez? Bino, nik bazakit aditu dit jendia, pues ni nahi goit udan umatzia, edo ni nahi goit neun umatzia. Zengatik? Ezin dit erran. Batzuk normalki behaien kudeaketagatik, o batzuk ikoilu nahi duelako o kalen ez eukitzearen, edo... Pentsatzen dit manejurakore izanen dela, edo segun lekua, edo zer, guk etziuk behitzen, guk heldu den mazala. Umatzen baduk udaberrin, umatzen baduk udan, eta negun berdin. Osa, ez dugula... Eta adibidez, geho, lotek itituzue, gehiena esan desun bezala, txalak inordun. Txalan lotek, nola banatzen dituzue, nola kudeatzen dituzue? A ber, guk zaten diuk bi modu, ez? O bai 5 kilokoa edo 10 kilokoa. Vale, lote 5 kilokoa o 10 kilokoa. Berdina da, baina doble. Exacto. Nik uste, diferentzia bakarra izanen du 5 solomilu ez dela sartzen eta 10 sartzen dela. Bino bertzela berdina. Xerrak de primera, de segunda, gixatzeko... Hori du, kostilla, redondua, gostekoa, eta pikadilua... Eta etzakit, bertzerik zer izanen den. Piskadanako, piskate gozteko, saldaiteko, geho hamburguesak edo pikadillo, piskato boloñez batzukiteko. Gutun gauza txarra du, pues oixen, ez dugula, pues, jendia badu, pues igual nahi duna bihar, pues guk ez diuk, nola volumen txikila du, pues, zer dugu baitare ona, pues, kasi, hauniz dugula jende bera, ez? Errepikatzen duna, eta jendik espetzen ziuk, eta hori kristona du, ez? Estimatzeko duk izugarri. Eta nola egiten dezu hori, ozera, kasu, grupoa WhatsAppekua, o sare sozialetan jartzen deia txekorra hiltegia eman dezuela eta ja martxan daula, o nola kudeatzen dezu? Jartzen diuk, por ejemplo, pues, lehen arranditen, ez? Baldimatiuk bio batin kentzeko, orduan baduk aragia honitz, eta orduan jartzen du. Bino, bertzela, pues, betiko jendik bazakik, tazioak itxoiten, ez? Eta orduan erratien ditek, pues du, abiztez du, noizzun, eta hartu nik kontutan. Eta orduan ja, lista bat bazamakit zeinek diren fijuk, eta, pues, gero, beti badu baten bat berri, ez? Deitzen dikena, eta hola... Eta gaina hori gauza errek, zeatik, gaina enbasatuta, eta lote ezain handitan, txikitan ematezu, ez da? Hori egiten diuk... Eta hori lamar pakete jasotxian, da, venga, zen batera bliko dut, azte honetan, bi kanpon utzi, bestiak izostea sartu, eta gero bateatzen juteko, ez da? Egiten diuk iruritako hiltegia, eta duk bertan sala despieze, eta bertan enbasatu, eta dena. Bertan kudeatzen dira dena. Gu bazakiuk, noiz hil behar dugun, eta hiltzen dugulikan, zenbat egun egon behar duen kamaran, batzutan igual egonen duk aste terdi, o igual gutxixo, o igual gehigo, depende, ez? Eta gero ja, bazakiuk, noiz izanen den, despiezatu enbasatzeko teuna. Eta orduan, pues, zeinek eskatua duen, ja, abisatzen ziuk. Bueno, pues, egun honetan, aragia izanen da. Goizin joaten gaitu normalki zazpitako ja eltegira, venga, eltegiko langilik dena despiezatu, eta gu bertze biru lagun, venga, enbasatu, dena enbasatzen diuk, ekartzen diuk itxera, eta itxinja denak lotik taka prestatu, eta zuen batezu errepartua. Bai, direkto ja partitu. Etxe jendea etxea etortzea, o zuen jutezat etxetik etxe? Ez, guk eramaten diuk itxera. Guain,
etxera torri nahi dunak, lasai ederri. Hobeto. Duk, aragi utzitzen dukela itxin entregatu. Ze ono, ze ono. Zema kostatzen dugu txora bera olako lotiak? Guk, guain zaukiuk, 75 euro 5 kilokoa, bai. eta 135 amarrekoa. 135, Bai. Vale. Bai. Beti atetzen duk, amarrekoa, ondigua merkexio. Merkexio eta gaina solomillokin. Solomillorik, gabe. Solomillokin. Bai, hori, merkeo solomillokin, bai. Jode. Bai. Aukera ni amarrekoa, Bueno, osea, hola erraten deak? Oso, a ber. Oiek, eta goin, patata horiek, nahiko txukunak ateatzeko, ni behituzak, hola itezen. Hemen zeziot, bat, eta bi. Eta gero nola ja, bazterra jotzen azteken, honea tortzen hauk. Eta hemen iteziot, bat, eta bi. Eta hemen gero iteziot berdian, bat, eta biti biratzen jutea izpizkanaka, bale? Bestela gelditza izemen xapale egite zaikela, eta ja bazterrak eta jotzen azte dira. Vale. Hau kanduko itemen dikan. Vale. Hemen basek handik organikoa. Vale. Oso ondo. Eta, geho zuek, etxian, nola prestatze zue, aregilaz? Ik prestatze alde, tokatze altzei? Bai. Aitzen gatuk nire bigotia, atxa, eta ni irurek. Pues bueno, hartzen duk lista, zeinek diken eskaria, ordena gainera, osea, zeinek eskatukin lendabizikoa eta arabera, baskula, eta aragiaziok, klaro, hor zedezik xerrak, hemen kostilla, hor txuleta, hor dena, ez? Venga, ja badakik zer sartzen denez. Etxako segelditzek hor, etxako segelditek. Txuleta noa juteituk. Etxerak, ez txuletak... Lebai banatzeitu zuen bertan. Sartzen juk, bai, horretan sartzen juk txuletak. Sobratzen dena, pues gero beti baziok osaban bat, edo bizilagun edo nahituna, ez? Pues, areri saltzen txok eta listo. Aurra. Eta bueno, eta etxeako prestatzen desunean, pentsatzen dute bai, danetik itezuela, ez da, hamburguesak, txuletak, gixauak, zenen prestatzizkikoik etxean? Itxi, bikotik. Bai. Bikotik, bai. Eta euk, dastatu. Nik itxentxit... Patatak. Nik itxentxit kanpoko lanak. Kanpoko lanak. Nik kanpoko lanak. Hori ala berdik, baserritan lanak ondo banatuta egon behar du, ez da? Bai. Haunistan horretan diskutitzen diuk, ez? Osea, bikotik erratentze, errarek egiten dula den itxeko lana, eta hori, eta nik erratentze, pues bueno, egin du, cambio. Vale. Zu sei gora ikulura. Danakin cambio, Zu sei ikulura, eta nik geldituko nahi zen. Eta bueno, anak hautzen txut ja diskusik. Vale. Urrengo egun arte, klaro, urrengo egunin berriz. Beste zerbaitekin. Bai. Bueno, eta zesan behar nian, lanana esan dezuen bezala, nola kuidatzen? Orduan, zuk larretan ibiltzezea, ikuluan ibiltzezea, eta lan honi guztik zuk dituzu, bakarrik antzaude historia hori abiteko, edo... Erran nahi du behiakinta? Bai. Atxa. Aita ibiltzen dek. Bueno, ez dit erran, nik nire lana dit kamiona. Vale. Kamioneru bai. Bai, kamionakin ibiltzen. Vale. Ibiltzen hauk, eta, pues, bueno, bukatzen dit lana arratsaldeko 5:00. Eta atxa dit jubilatua, eta itxintziokura, ondun biziduk, eta negu partin, pues, goizetan arek itxentzizkiak lanak. Arratsaldetan ez, arratsaldetan bilek. Nio goizetan ni nola lan ere gaten hauken, pues, atxak. Eta uda partin ja belarrak atxak ere laguntzen zia, pino ja belar lanak etorik... Eta traktoreketan, nola idakaken lizentzia kamionana, iritokatzen zizik hori, no? Hombre, atxak ere laguntzen ziak, Osea, belarra giratu, o belarra bilu edo lo que sea. Eta belarra zitezue, bola esiak, bola lehorrak, ziluan, danetik. Denetik, depende uraldia. Lehortzeko aru baldin bada, lehortu. Ezin da lehortu? Pues silua. Vale. Eta azken urtetan baki nola zabilaken eguraldia, ez? Bai. Pues, Ero. Eta orduan, pues... Eta zen nahi hori jateko animalik? Normalen bustilla o lehorra? Ze gustatzeko gehiago? Pues, gure txin, kasi, igual lehorraino nahiago ditek, bai, pixko dut umedua, bai. Azkenien umedua gustau bitezako, baina esate goi honena pixkatanetik ematia dala, ez da? Guk hori iten diuk. Silua jaten ditek, bino, aparte onduare bai. Igual janen dutela gehiago silua, bale. Bino, beti saiatzen gatuk lehorrare maten. Vale. Eta hortaz gain, gero, loditzeko garaian, zeiten zue? Pientsua. Pientsua jarri, eta belar pixkate bai, goxatzen jarraitzeko edo, lehorra? Gizentzen ari direnak, pientsua eta belarri dorra. Horik bai. Silurik ez diren. Silurik ez, bestela igual berakoak indaula ez ditugu, guk hola iten diu beti. Hola iten diu beti, bai. Zabezik, hombre, txekorrak ja txiki-txikitikan amakin zabiltzak belaien, bino baitekan baitere pientsun tolba. Beraiek sartzen txuk, katetzen txuk. Bai, azten txuk segidun. Eta gero ja, kentzen txuk helik erraten dena destetin, baitek forma. Zenbat denboak inkentzen dek hori? Depende. Iten alduk 5 hilabetetan, 6 edo 5 hilabete batzuk, inkluso 7. Depende nola tokatzen ziken.
Eta hor nabarmentzek, hobeto izaten den normalian pixa gehiago guztia, o... 6 bat hilabetetan ikuste ongi. Nahikoa. Bai. Claro, ama berriz ere umeiteko honen duk, Berri eta arek ere... gorputarteko, indarratzeko, bestela zurratu itezetek. Claro, zenbatetan undigu aurduntak gehiago kastitzen ditek, esnidatin ere rapin gerota golpe gehiago, eta... Bai. Bueno, launak, hementxe itzein nahi geha, baina lanare bai egiten, Bai, ni gutxi. Patatak, illa indazkau. Baina, erreportea ikusten bukatuko deu. Hemen, hau geho inberduna birrindu eta iragazi. Hemen gazta eta barren gorri sartuta reboxatu, baina lehen da bizi, ustegira bueltatuko geha, eta antxe ongo dia guantxe, gaztakin, gaztandegian. Guazen ikastea. Pues hemen daukagu gure bodegoia, gure gaztak. Hemen daukagu 2 hilabetako ontza daukan ansonea. Badakizu gazta idazabal, gazta lesne gordinakin izanik, gutxienez 60 egun itxoen behar dela. Hau da gazta bat, garbitu gabea. Kamaratan ateratzen zaizkion hauek ematen diela gaztai bere zaporea, ez? Berez gazta horrela beharko luke, baina bueno, besteroa dago ohituta, garbituta izatea, bai? Orduan zepillo batekin garbitzen dira gazta guztiak, egia da, enbasatu nahi balin bada, hobe dela horrela. Ikuste zuenez, bueno, nahiko ongi atera da gazta, bai. Hemen garrantzia handia dauka, bai, idazabal konkurso eta mentzet horrela iten da, lehiaketatan, bai, izan behar du 80 tartean, hemen korteza edo azala dana ez du oso lodia izan behar, zuloak egon behar dute oso banatuta, proteinan zuloak ez daizki ikusten, puntituak ikuste zuenez, gazta horrekatu datea zaigu, guazen ikustea besteak abertzer esaten diguten. Daukagu hemen ketua, eta ketua 4 hilabete ditunen gazta, haian birutakin, resistentzia baten bidez lortzen dugu nahi dugun kea bat, eta 8, 10, 12, segun ze haize eta ze temperatura dagoen, egoten dira ke hori jasotzen. Eta lortzen dugu gazta ketua. Gero daukagu hemen, beloki gazta. Beloki da, lortu dugu aurten lehenengo aldiz, 8 hilabeteko ontzia daukan gazta bat eukitzea. Alik eta denbora gehienan, esnea laktosa bihurtzen da azukrean. Orduan, 8 hilabetetako gazta bat da karamelo bajango bazenu bezala, ez? Eta, bueno, oso goxoa da hau ere. Eta hurrengo daukagu ardilarre gazta, bai? Ardilarre da sinergia bat, beste hartzai bat, beste diseinatzaile batzuk eta komertzial batzuen artean, ikusten zuten idazabal gazta bada oso apreziatua eta oso ona egiten genuela, eta iragiko beste hartzaile honek ere, eta elkarturik posible lizatekela gourmet produktu bat egitea edo. Eta diseinatzaile hauek egin zuten kutxa hau, bai? Eta urtero ateratzen ditugu, kasu honetan aurtengoa da basa jaun. Orduan egiten ditugu gure gaztandiko 1000 pieza, iragiko beste 1000 pieza, eta saltzen ditugu kajaxa politontan. Gazta hau gutxienez dauka 2 hilabeteko ontzea, eta oso gazta ona da, bai. Eta baita ere, hasegia bisita gidatuak egiten. Bai, iruditzen zaigulako modu oso ona dela jendea erakustea zer egiten dugun, eta zergatik dena inona ardilatxak izatea gure herrian, eta gazta hau ezagutarazteko modurik onena da jendea etxea ekarri, eta erakutsi, eta dastatu, eta horrela konbentzitzen dituzu, ezta? Eta txapelketan, lehen urten bakarrik Naparrokoan aurkeztu ginen, dan 6. gelitu ginen, eta aurrekoan bai aurkeztu ginen Madriden eta holan, eta aurreko bian izan zen 2. Ketuarekin 2. gelitu ginen, World Cheesen, eta hemen ugarte normalarekin, bai. Bueno, eskerrik asko eta jarraitu sukaldaritzaren artearekin, eta gu hemen jarraituko dugu gure lanak egiten. Hori, ezagutu gaituzue pixka gehiago, eta gehiago jakin nahi baduzue, Beloki mendiak web horrian sartu, eta horre aurkituko gaituzue, eta bestela uztegira etorri. Hemen egongo ga. Ongi izan, aio! Hau, Pamaider, gora gaztagile guztik, hartzaiak eta nola eze gazta honaitegoen, Bai, ama. Mila esker, jarraitu horretan, eta gu hemen jarraituko dugu koxinatzen. Eta, egunen boten etortze izaten nerekin honera koxinatzea, eta gazta puxeta ekarri, bale? Muxo handi bat, eta nahi zuen arte. Bueno, hemen gurian jarraitzeko. Hemen patatak inberritutena da, hemen olioa jarri deu, bertatik pasa, eta prejitu, bale? Beste aldein behar deuna da, hemen behitu ja nola geratu zaigun, hau, Hemen piperra askau, ja mermela da mateula.
ingokena dek hemen jose, hemen dikan atea, bertara sartu dena, minak gainakin ondo harrapatuta, ondo birrindu, eta gero bertatik pasa, eta honekin zanpatuta, iragatzi eta fin-fina utziko jo, bale? Venga, oire kontu, eta gero, hemen dakatena dare bai, hau, epeltzen jarrikoet, gero hemen xerra berezi hau bertatik pasatzeko. Xerra biteko garaian, inbiarretena da hemen. Gatza eta piperra bota, barren gorri jarri, gazta pusketa bat, eta bestia gainean. Ez daka beste zerre. Bueno, eta aldi berian jarraitu behar duen gaina ematen, bale? Ondo, ez da? Konzentratuta da, jose lanian, ondo. Kampora bota gabe. Bueno, eta baserrin bizizeate, ez da? Eta hor, biltze zeate limusinak ingora eta bera, baina animale gehiago ukiko dituzu ere bai, ez da? Bai. Iruzakur, bertze irukatu, eta, bueno, pues, lehen gorteztikan, ja... Bertze animali berri batzuk. Lau bihor zauzkit, bai. Bihorrak, eh? Bai, hori duk. Bale, eta ze arrasako bihorrak, hori ere bai, ze izmerdia, asmatzen aberrazten oken? Ez. Hori bizak, hori Nafarrun bertako arraza, Burgete arrazako... Burgete, bale, hola, Euskal Herriko mendiko bezala, hola, gorputza errakinda. Bai, gorputza errakinda, eh? Hori duk. Kiston dotori haituk. Bai, polita. Mendia guten aukenian dago aralaraldea, oeste, eta ikustitu zunean horiekan mendian libreta zateko, oitiko ikatxarro errak, eh? Bai, nik erran ez nitin naunitzi zautzen, ez? Bino, guain lehen urtien hola erosin izkin, eta klaro naukiken erostekotan holakuk nahi nitxula. Eta hasi nukola pixkot begira eta pixkot interesatzen tema ezta hori, eta ez bihor reharratxuk eta eskuserik abekuk. Eta oso eskurein aldaude, hori esaldi bezala buruko agarritak kudeatzea aldituk. Bai, hombre, batzit, nik zarrak erraten zio, estuk zarrak bat, ameka urte eta bertzia seikoa, horik sokatik ibiltzen juk. Bino, harrapatu ez txuk harrapatuko. Ez. Ta nola biltzeituko, nola harrapatu? Pues mangara botata, han itxin bazaukit, itxin bertan, ikullun manga, eta gero bertze borda batin ere badit manga. Eta manga marruia buruko garri, eta inbiardan egin, ez da? Eta gero erosin itxin, horik udan erosin itxin bi, eta gero urte bukaeran bertze bi gazte, bertze erratzuko bateri, zarrak erratzutik erosin itxin gazte bateri, eta bertze erratzuko mutili bateri gaztiok. Eta gaztiok zebezik katokomioa zela, hori joaten jaiz belaira sokakin, botatzen diok soka, hartzen juk eta joaten jaiz neduken lekura. Koxatu taskak. Erosin izkoken tipua duk, bihorren mundun referente bat erraten dena, eta zauzkik denak, kapritxora eta jarriak zauzkik. Animalia eukitzekotan hola euki behar dia, eukitzekotan hola... Bai, eta hori erosin izkokelikan, erranioken jo, eta hauek oain sokatikan jartzeko eta errantzeken lasai, nik utziko dizut ja sokatik jarriak. Eta tipuk hartu zitin, eta hartu zin denbora, sokatikan jartzeko, eta entreratuzkeken ja sokatikan jarriak, eta estimatzen zeta honitz. Hori azkenin kriston bentaja duk, lana duk, eta denbora eramaten diken gauza. Eta gero estek frustrazioak etortzen, porque hori geho zein berdi joko, ikuste jok errena, o desparazitatu inberdekela, eta gizeta, ezin bildu, ezin harrapatu, eta azkenian, katxila, malaletxian gartzik, ez da? Dena, eski hori duk lehen erranditena, ez? Behiak ere gu saiatzen gaituk gazte-gaztetik dena jartzen, eta duk manejoa. Sokatek ibiltzen baduk, arekin inen duk edozin gauza. Tokatzen altzik edozin gauza, mina hartu dula edo nik zertzakit. Eta bihorrakin lo mismo, sokatek ibiltzen dena baldin baduk, uraia garantia bat duk. Garantia bat duk. Eta gainera horrek erran nahi dik, tranquila dela. Karakter lasaikoa dela. Zaten alduk igual pixkot nerviosua, baina, sokatik ibiltzen dena baldin baduk, karakter honekua. Eman lasai horre, birrendu lasai, bizurri gabe, hemen patatak iten jungo naiz niz, pixkanak gauta harria patatak, olio desenteakat, bota batzuk, gehiagi ez bota, bestela hoazten da, txinparta botatzen da gainezka egiteu, bota, bio irutan datan ningo deu, eta txukun geldituko ja. Bueno, eta pentsatzen dut hor baratza eta tanetik eukiko zuela ere bai, o... Bizak, hori du gauz bat, ni baratza deuserez. Atxak izaten di baratza txiki bat, eta ez galdetu zer dagoen, zebetzakit. Arek ematen ziakena jan bai, bino baratzan zer dagoen. Bai. Barazkik, Eta geho, ikezandek, ikiten dela etxetik kanpolana, ez da? Bai, kamionakin ibiltzen. Kamionakin, da, nola moldatzea izen...
etxetik kamionakin, geho etxea jun, belarrak itea, Ez, nik oporreta noa jutea, izbaldak demo oporreta juteko eta. Oporretako denbora gutxi. Gure oporrak zatxintxuk, pues, egiten udan belarrak edo, bueno, ez... Operita jun da, holakoak, ez da? Erranen dit, gaigo, nire oporrak izatentxuk normalin irailan lendabiziko asteburu hola, Salamankara. Ah, bai. Orduan izaten duk txapelketa, osea, digamos, nazionala. Bai. Salamankan jokatzen dena, baina arraza haunitzetako, Bai limusinak, blondak, txarolesak, pirineikak, osea, denetikan izaten duk. Eta normalin antxe pasatzen dit asteburu bat gustora nire saltzen. Nire saltzen, bai. I, Joseba, hau, soltatzeko. Hau, soltatzeko, ni soltatuko ditau. Vale. Hau, lemango ziot, hau, enelako jo. Vale. Hau, kendukoit. Vale. Hau, honea, mingaina hemendik antena ondo miaskatuta bertara botatzeko. Vale. Hau, kenduko dit. Hoi kenduta, gero hoi ondo izate zanpatzeko. Hau, zanpatu. Bai, zanpatu eta dana beste aldea pasatzeko. Bai. Vale, hau, listo. Eta hor zaudete Usain baserrian, ez da? Bai, Usaineko borda du. Usaineko borda. Usaineko borda, baina gu heldu batzuk, osea, nire atautxiri deitzen zuteken Usaine. Bai, atautxi zerrei deitze jo? Aitona, bai. Gero, hombre, nire amaiun, orkua baserrikoa, pues nire osabarita ekeri Usaine, eta nire orkoen hau, pues nire Usaine. Eta, bai, imaginazak nondikan heldu den Usainen hori, pues, oen pentsatzen dit, nire semirire Usaine deituko ziotek, ez genin duk. Hala, izango, badazkak, umek? Bai, bizene. Bizeme? Bizene, bai. Eta, bazeskatek animalik eta gustatzeko, zenbat dut ezkak? Txikiak, bainik batek lau hilabete eta bertzik irurte hiteko. Vale, txikia da. Zarren han ibiltzen duk, ikulun bueltaka, bino bakik nola. Lau hilabete segunekoak hori. Azarun 30. Ni sekat zemiare bai, azarun 25-koa. Eta guantxez, eskak lau hilabete ere bai. Bueno, bai, bostitea, baina bai, hortziek. Eta zarren han ibiltzen du, bino bakik, gero garaia letzin abertze egiten duen, ez? Horiek, gero. Guain bai, bino, gero inberdik, esik. Gero pasa inberdik, La edad del pavo pasa, eta gero, a ver, gero bueltan etxea etorri eskean. Ala izate, guge gara hortan etxetik beti danak atea gintua, baina gero danak etxea bueltan, taka. Eta okere, pues bueno, etziuk deus derrigortuko, imerko itek biaurek nahi dutena, eta listo. Ezkenin derrigortzia ez duk... Ez teko nahi zaten, Gogun kontra hartutzia bino bedik, mote lehozin gauza. Dudi gabe, bestela hor bai goguak enduite jokela. Hori, ja... Bueno, patata hauek, baitu, inda daude illa. Lehen nabizikotan da, inda dakau. Ingo itutena da, bertara atean, guantxe jarriko itut gehiago martxan, eta hemen inberretena da, aragila. Hemen dakatena, pasako ez behitu hemendikan, kontuz, barren gorriketak bertatik esateatzeko, eta behitu hau zerre boxauk berezi jengo duen, Txak, hemen jarri, huelta eta huelta emango jau, prejitu, eta guantxe gaude hueltan. Inbiar deuna hori ondo iragatzi, eta haure ondo prejitu. Gehiagik gabe, fuerte, eta huelta. Guantxe gaude hueltan. Bueno, hemen jaten hain dodakau, hau da usainak daudenak hemen, patata eharrak inditugu, vale. Patata eharrak izatitu, azkarrian iteko gaine askotan, potolo egitezu eta gero saio hon behar dela, txikiak egitezu eta tita egiten dira, segituan. Nere meritu ere baduk eta. Hombre, behitu ze politak indituke, ni. Hemen ningo ziguna ega, piperra eta gotare bai, vale, oso ondo, gatza bai. Nola ez, patatatu gatzi gabe, gaizki. Eta hemen ja, behitu, ze itxura honek. Ai, ama. Gaina, bakoitzantzako batzek hau hemen, Txukuna, garri bergatxi guantxe. Bueno, hone aurreatuko jo. Hau hemen, goiara hemen. Eta ingo deuna da, lehen da bizi. A ber, behitu ze, gauza errain deun, piperroiekin, Ike eukiko, lehen esan dek utxitekela zukaldean, zeukiko ego lagun batzuko, soziadean jutea izenian o lagunakin, no ze prestatzen dek? Soziadean gutxi biltzen hau, gaur arritxu gelditzen nola funtzionatu diten nik hemen. Guain ibela zikozkiak lagunak zeroik aldeka. Guain, zeuru. Venga, Joseba, prestatu hau, profesionala ez da. Bueno, hemen txingo juna patata hau bota, erdila botako ditugu, beste erdila bestientzako utziko ditugu. Horrela, vale. Eta horrek berde pixka berdik ez da? Hori.
berde pixka jarriko ju, eta, bueno, Oain du hasteko garaia eta behin, gainera. eskerrik asko etortzeatik Deus ez, beri. jarraitu goxatzen hor animalitarten, Hor segitu beharko dio. eta ez da inorri promozionatu behar nunda nola saldu behar dana, salduta kasu, o norbait izan behar zaio. Bez, Baian handago nahi, o nunbait eskatu nahi badu. Lasai galdetu, hor badiuk web horrialde bat, eta... Nola deitzek web horrealdea? Usaine-baserria.eus edo olako zerbait eduk, eta bertzela, pues niri dituta. Bueno, launak, hemen txeda gau, gazta eta barrengorriz betetako xerra, eta esan dakoa, mil esker etortzeatik, Iri, Joseba, eta iri. jarraitu goxatzen. Oiduk. Agur launak, bihar arte. Venga, jo.